eskertzen da, pizkate perspektiba hartzeko. Bueno, Estibali mesedez, Foru Aldundiak ere parte handia izan du hemen, erdi dugun iztegi honetan, eskerrik asko, egunon guztioi, nik ere Jose Luzen hitzak berretsi nahi nituzke, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, adierazten nahi nuke ere Laneki elkarteak aurrera daraman lana garrantzi ikaragarrikoa dela. Lanbide heziketarako ikaskaiak euskaraz prestatu eta hezkuntza komunitate osoaren esku uztea nahitaezko eginkizuna da, hezkuntzaren esparru horretan euskararen erabilerak aurrera egitea nahi badugu. Bi alderditan iruditzen zait garrantzizko Laneki elkarteak bideratzen duen lana, eta Jose Luisek ere zentzu horretan nahitu da. Alde batetik, argitaletxen eta erosle irakurleen ekimen hutsez mugitzen den merkatuak inoiz bete ezingo dukeen hutsunea betetzen du Lanekiren lanak. Eta aurkezpen honetan argi gelditu den moduan, lanbide heziketaren jakintza gaiak asko dira, aldaketa bizkor eta etengabea murgilduri dira, eta ikasketa horietan euskaraz ari diren irakasleen kopurua aske murritza da, merkatuan argitalpen arrunt batek garduen gutxineko irakurle kopurutik oso urrun. Eta bestalde batetik, lanbide heziketako ikastetxeen behar hori asetzeko, ikastetxe publiko naiz pribatu guztiak bildu dira Lanekiren eginkizun honetara. Ikaslan eta etel elkarteak dira, hain zuzen ere Lanekiren sustatzaile nagusiak. Horri balio handia ematen dio Gipuzkoako Foru Aldundiak. Sektoreak berak antolamendu egokia sortu baitu, adostasunean eta eraginkortasunean oinarrituta behar larri bati irtenbide eratsua emateko. Iruditzen zait, Laneki programak ongi erakusten duela gizartearen ekimena eta herri erakundeen babesa bat etor daitezkela euskararen erabileraren eta normalkuntzaren bidean, interes orokorra zainduz eta emaitzak denon eskura ipiniz. Euskararen normalkuntza aipatu dut eta gogora ekarri nahi nuke lanbide programaren beste alderdi bat, lanbide heziketako ikasliburuak egitea, baino arnas luzagoko xedea duena. Ongi dakizuenez, azken 5 urteetan, herri erakundeok programa eta ekintza multzo handi bat antolatu dugu esparru sozioekonomikoan, bereziki enpresetan, euskararen erabilera sustatzeko. Astiro, ari gara emaitza apurrak biltzen, oraingoz esperientzia mugatuetan eta maila apalean bada ere. Iruditzen zait hor Laneki elkartearen ekimenak garrantzi handia izan dezakela. Euskarazko hezkuntza jasotzeko tresnak sortzen ari baita gaur, enpresetan bihar lanean ariko diren langileak prestatzeko. Labur esan da, uste dut lanbide heziketan irakaskuntza euskaraz eskaintzeko egiten ditugun ahalegin guztiak ezinbestekoa direla, etorkizunean esparru sozioekonomikoan euskararen erabilerak aurrera egitezan. Gaur aurkezten dugun hiztegia urte luzetan egindako lan oparoaren emaitza dela, esan daiteke, lanbide heziketaren 22 familiatan eta zehar lerrotan sortutako 380 gorako nire kontua gezkiz badaude, ikasliburuetan ageri diren terminoak daude jasoak, hiztegian, korpus elebidun baten moduan. Azpimarratu nahi nuke amaitzeko Laneki ekimenak bere langintzan izan duen jokabidearen beste alderdi bat. Emaitza guztiak eskumen publikoan daude, Creative Commons baimen baten mende. Iruditzen zait horrek balio erantsi bat eman diola egindako lanari, jakintzaren zirkulazio libreari eragiten dion neurrian. Beste gabe, eskerrak ematea gertzen zait, proiektuan parte hartu duzun guztioi, eta zoriondu ere bai. Eskerrik asko, Estibali.